Gora egin dute gasaren eta petrolioaren prezioek, bera euroak eta presio gigarria jarri diete Europako Batasuneko buruzagiei ostialerako bileran argindar merkatuan sakoneko erreformak egiteko. Azken horien artean aipatzen dira gasari gehienezko prezio bat ezartza eta gaur egungo erreferentziazko merkatua alde batera uztean gorabehera txikiagoko baten mesedetan. Artean Errusiak onartu du ez duela Nord Stream irekiko konpontzelanak bukatu artean. Ostialean Gazpromek iragarri zuen Nord Stream bat gasbidetik gasik bidali gabe jarraituko duela. 3 egunekoa izan behar zuen mantentze lanetarako itxiera datarik gabe luzatu zuen arrazoi teknikoak emanez, baina egunek aurrera egin ahala, gero eta indar handiagoa hartzen du beste azalpen batek. Nord Streamen iturria ixteak lotura handiagoa du. Ostiralean G7ko taldeak Errusiaren petrolioari gehieneko prezio global bat ezartzeko proposamenari erantzun nahiarekin. Modu batera edo bestera Errusiako gasik gabe gelditzeak Alemanian eta Europa ekialdean gas naturalaren errazionamendua eta atzeraldi ekonomikoa ekarritzakela da kezka handian. Bada gauzak horrela, energia konpainien gehiegizko irabaziak Europar Batasunaren mailan zergapetzeko proposamena egin dute Frantziako presidenteak eta Alemaniako gobernuburuak. Arratsaldeon guztioi, energiaren gaia hizpide. Emmanuel Macron Frantziako presidenteak ziurtatu du Pirinioak Katalunian zeharkatuko lituzkeen midcat gasbidea ez dela beharrezkoa. Azaldu duenez, Euskal Herriko bi gasbideak 53an erabili dira otsaietik eta abuztuan Frantziak gasa esportatu dio Espainiari. Ils sont utilisés à 53% de leur capacité. Et la réalité, c'est que quand je regarde les chiffres du mois d'août, le sens de la marche est que la France exporte du gaz vers l'Espagne. Tous les experts aujourd'hui me disent qu'il est faux de dire qu'un gazoduc pourra demain transporter de l'hydrogène. Andoni Ortuzar Eusko Alderdi Jeltzaleko presidenteak pasaden ostiralean Zarautzen egindako ekitaldian amua botazioan Euskal Herria Bildurin, galdeginez ea prest legokeen Euskal Autonomia Erkidegoa energetikoki burujabe izateko itun bat sinatzeko. Arnaldo Otegi koalizio abertzalaren koordinatzaile nagusiak Euskadi Irratian emandako elkarrizketa batean bart argitu du. Bere taldea prest dagoela horretarako, beti ere trantsizio energetikoa ez bada eraikitzen Petronor eta Iberdrola multinazionalen interesen arabera. Bada gurean gaur magazinean Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemosi taldeko bozeramaile izan dugu, gonbidatu nagusi gisa, eta honek ondoko baldintzak aipatu ditu bere taldeak itunari bidea emateko. Azken batean ituna bai, herri ituna oso ondo dago, baina herri itun horrek nori egin behar dio mesede. Orduan, mesedea oligopolio energetikoarentzat baldin bada, Iberdrola, Petronor eta betikoak diru publikoak hartu negozioa egiteko baldin bada eta inoiz horrek eraginik ez izatea kontsumitzailearengan, itun horren aldekoak ez gara. Guk nahi dugu bai itun bat lortu, herri itun bat hartu, baino benetan herriaren mesederako izango da itun bat. Ekonomia arloko beste lerroburu batzuei Espainiako gobernuak etxeko langileentzako langabezia subsidioan hartuko du. Gaur Pedro Sánchez Espainiako presidenteak baieztatu egin du hori urte politikoaren hasiera ekitaldian astelehenean, eta esan duenez amaiera emango zaio horrela, erabat onartezina zen bidegabekeria bati halaber berretsi du konpromisoa duela lanbide arteko gutxieneko soldata igotzeko eta bermatu du pentsioen balioa kapilaren arabera handituko dela. Ponemos, por tanto, fin a una injusticia absolutamente inaceptable. Somos coherentes con algo que venimos desplegando desde que tengo el honor de ser presidente del Gobierno, y es reconocer derechos laborales, la dignidad laboral a distintos colectivos que han sido preteridos durante muchísimos años, y desde luego lo que hacemos es asumir como propio y hacer realidad un mandato, una petición, nada más y nada menos que de la Organización Internacional del Trabajo. Bestaldetik ostegunean argitu daiteke Volkswagen Nafarroaren etorkizuna. Iruñeko Volkswagenen lantegiak amaitu gabeko 10.000 kotxe baino gehiago ditu. Erdieroaleen horniduran dauden arazoak direla eta enpresako zuzendaritzak jakinarazi duenez. Volkswageneko mundu osoko arduradun nagusiek goi bilkura egingo dute landabenen auto elektriko txikiak ekoizteko eskualdeko estrategia zehaztu eta ezagutarazteko bilkura erabakigarria izango da Volkswagenen landabengo 4.600 langileen etorkizunera begira, baita haien hornitzaile ugarientzat ere.
Edaduraz, Nafarroa garaiaren etorkizunaz mintza daiteke autogintzak Euskal Herriaren ekonomian duen pisua aintzat hartuz. Egun honek ordea badu beste gai bat, izpide munduari itzuli osoa eman zion lehen barku kapitaina izanik, itsas historiako erreferentzia nagusienetakoa da Juan Sebastian Elkano. Bada gaur ia 5 urte atzera egin eta Elkanok gidatutako Victoria ontzia Getarian lehorreratu zeneko eguna ospatuko da. Berez, Eusko Jaurlaritzak egun hau jaiegun ezarri zuen abenduaren 25koa ordezkatzeko, igandean izango baita Eguberri eguna. Aurten 4 urtez behin getariarrek antzerki bidez gogoratzen dute marinelen lehorreratzea eta aurten ere hala egingo dute. Oraingoan baina Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko jaieguna izanik. Gainera, berrikuntzak izango ditu lehen aldiz emakume batek egingo baitu marinel baten papera. Halere munduari itzulia eman zion Juan Sebastian Elkano kapitainaren figurak nahikoa eztabaida eragiten du. Badira imperialista gisa irudikatu izan dutenak eta badira kontrakoa diotenak ere. Haren garrantzi historikoaren bueltan ez baian da ere, iraganari buruz kritikoki hausnartzeko beharra eta herrien etorkizunean horrerako gertara historikoak nola proiektatzen diren ikusteko beharra. Halaxe iritzi dio gaiari Aritz Alberdi Getariako alkateak Naiz irratian. Gure historia idatzi nahi degula, idazteko garaia iritsi dela bere argi eta ilun guztiekin. Hau da, ez genion beldurrik orain dela 3-4 urte guztia tratatzeari, gabezia handi bat ikusten genuen, Elkano eta Mundugiraren historia besteek idatzi dutela, gure historiaren zati handi bat bezala, besteak izan direla protagonista, beraien begiratik idatzi dela, eta kasu honetan beraien begirela imperialista horretatik idatzi dela historia, eta guk esaten genuen, Getarian aukerak zeudela, indarrak zeudela, baldintzak ematen zirela, gure historia guk kontatzeko. Uztailaren 7ko San Ferminen prozesuak soka luzea ekarriko du Iruñan. Auzitegietan bidea egiten ari den prozesuaz gain bide administratiboa ere zabaldu du Iruñeko udalak egun hartan Kuriak kalean ziren 10 pertsonaren aurka. Zehazki 11.000 euroko isumana ezarri diete bakoitzari herritarren segurtasuna urratzeagatik. San Ferminen prozesuan parte hartzen ari ziren ordezkari batzuk iraindu eta jazarrita. Besteak beste edariak jaurtitzea eta tentsio eta indarkeria egoera bat sortzea leporatzen diete. Guztira onda 20.000 euro kobratuko ditu udalak isunetan. Urtero legez udalbatzako zinegotziak atera ziren prozesioan eta tentsioak gora egin zuen Kuriak kaletik igarotzean. UPN kanpora gisako oihuak entzun ziren eta hainbat aldarrikapen zituzten kartelak atera zituen jendeak Elizaren eta alderdi politiko eskuindarren aurka besteak beste. Egun hartan grabatutako irudiek erakusten dutenez, oihuka ari zen jendearen aurka bortizki oldartu ziren zenbait polizia. Kulturarlora Salto Araban antzinako musika astea ekitaldiak zenbait kontzertu eskainiko ditu aste honetan lurraldeko kobazuloak, elizak eta baita kaleak ere kontzertuetarako eszenatokiak izango dira. Carmen Martínez Guerra zuzendariak gaurko egitaragua aurreratu digu labur. Gaur, Baigorri upeltegietan izango gara Sara Ageda eta Miguel Kuperorekin, arratsaldeko 5etan izango da, eta Sarak 2 ordenako arpa jotzen du, urrezko mendeko errege instrumentua, eta Miguelek testu klasikoak errezitatu eta interpretatuko ditu. Plan ezin hobea da gaurko Euskadin jaieguna denez, upeltegietan bazkaldu eta kontzertu ikusgarri hau ikusteko. Lerroburuekin amaitzeko berriz kiroletan 2022ko Europako kirol anitzeko triatloi txapelketa Bilbon izango da irailaren 14tik 25era. Lehenago Donibane Loitzunekoa izango da irailaren 10ean. Baterako zein besterako izen emateak oraindik irekita daude. Bilbokoan hainbat euskal erreferente izango dira 10 egun horietan hala nola Helene Alberdi Bilbotarra eta Peio Osoro Eibartarra. Bestaldetik Urkirolak triatloi elkarteak 32. aldiz antolatuko du Donibane Loitzunekoa irailaren 10ean. Mederen 1200 parte hartzaile espero dira aurten eta izen emateak oraindik zabaldik dira. Baionako Bernat Etxepare Lizeoko ikasleak proban izango dira Nafarroa Oinez eta Iparra Hegoa bezalako proiektuak diruztatzeko parada izango dutelako bertan.
Gauzak horrela iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea energiaren bueltania astebete darama Nord Stream gasbideak. Itxita testuinguru honetan krisi energetikoaren alternatiba bila, Midcat Espainia eta Europa lotuko dituen gasbidea eraikitzeko proiektua dago mahai gainean. Emmanuel Macron Frantziako presidentea baina aurka agertu da eta adierazi du ez dela beharrezkoa Euskal Herritik igarotzen diren bi gasbideak nahikoak omen dira. Gazprom gas konpainia errusiarrak iragan larunbatera arte eten behar zuen Nord Stream gasbideak Alemaniari ematen dion gas hornidura. Dirudienez erabaki hori ponpak eta ekipoan mantentze lanak egiteko beharraren ondorio zen, eta ondoren berriro ere martxan behar zuen. G7koen taldeak petrolio errusiarrari gehieneko prezio bat ezartzea adostuztean ordea, Errusiak gas mozketarekin jarraitza erabaki du. Проблемы с прокачкой возникли из-за санкций, которые ввели против нашей страны и против ряда компаний. Moskuk erabat eten da Nord Stream gasbidea kolpe gogorra izan da Europarentzat, Errusiaren gasarekiko menpekotasuna handia delarik. Testuinguru honetan krisi energetikoaren alternatiba bila, Pedro Sánchez Espainiako presidentea Olaf Scholz kantziller alemaniarrarekin bildu zen eta bi agintariak Espainia eta Europa lotuko dituen gasbidea eraikitzaren alde agertu ziren. Balizko gasodi berria Frantziatik igarotzea aurre ikusten du Midcat proiektuak, baina Emmanuel Macron aurka agertu da. Tous les experts aujourd'hui me disent il est faux de dire qu'un gazoduc pourra demain transporter de l'hydrogène. Gainera Macronek adierazi du ez dela gas interkonexio berririk behar Espainiarekin. Unekoak euren ahalmenaren azpitik ari direla iritzita. Eta etorkizunerako gaur egungo bi gasbideak Irungo eta Larraul-Kalahorrakoa nahikoak direla esan du. Ils sont utilisés à 53% de leur capacité. Et la réalité, c'est que quand je regarde les chiffres du mois d'août, le sens de la marche est que la France exporte du gaz vers l'Espagne. Bien bitartean, Teresa Ribera Espainiako trantsizio ekologikorako ministroak uste du Midcat gasbidearen eztabaida ezin dela itxi Macronen gaitzespenagatik bakarrik. Gainera azpiegitura horri buruzko eztabaida Europan egin behar dela nabarmendu du, eta ez Espainiaren eta Frantziaren arteko aldebiko intereseko gai gisa. Gasaren auziak prezioen gorakada ekarri du euroaren balioak berantz egin du eta horren presioa nabaria da. Eustaten arabera esaterako Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako saltoki handiek 1,5% gutxiago saldu dute uztailean ekaineko datuekin alderatuta udane arreo. Europa gasarekiko duen menpekotasuna agerikoa da eta Errusiak Nord Stream gasbidea itxita izateak prezioen gorakada ekarri du. Auzi honen erdian euroaren dolarrarekiko balioak beherantz egin du eta horren presioa nabaria da. Burtsetan ere galerak izan dira. Ikusi ezagun sakonago. Errusiak Nord Streameko gasa moztu zuenetik 130 garestitu da gasa. Petrolioari dagokionez lurralde petrolio esportatzaien erakundeak eta haren aliatuak Errusia buru dutela ekoizpena simbolikoki jaitsi ondoren petrolio upela garestitu eginda. Atzo arratsaldean esaterako $95 ari zen salerosten Brent upela, goizean baino $2 gehiago. Europako burtsetan ere ezkortasuna nagusitu da hilabeteotan Europako ekonomiak eta enpresek izan dezaketen bilakaeraz. Eta guzti honek gurean ere eragina du. Izan ere Euskal Autonomia Erkidegoko elikadura kate handietako salmentak 5,2 jaitsi dira 2022ko uztailean, aurreko urteko hil berarekin alderatuta. Hori erakusten dute Eustatek landutako datuek. 2022ko ekainaren aldean prezio konstanteetako salmenten bilakera ere negatiboa izan da, 1,5%ko jaitsirarekin urtaro eragine gabeko terminoetan. Sektoreka aurreko hilabetekoekin alderatuta atzerakada izan da bai elikaduran baita gainerako produktuetan ere. Urte arteko tasan 2021ko uztailarekin alderatuta salmenten bilakaera ere negatiboa izan da bi sektoreetan. 6,8 gutxiago elikaduran eta 2,2 gutxiago gainerako produktuetan. Aldagai guzti horiei eta beste askori ere begiratu beharko diete aste honetan. Europako Batasuneko energia ministroek larrialdiko bilera izango dutelako batez ere energia merkatuei buruz hitz egiteko. Aste arte honetan izpide diren bestelako berriekin jarraiki aipatu dugu lehenxeago ere ia 5 urte atzera egin eta Elkanok idatutako Victoria ontzia Getarean lehorratu zeneko eguna ospatuko da hilaren 6arekin gaur adi.
500 urte dira mundu dira gertatu zela. 100 urte Getariak bere semeak egindakoa gogoratzen duela. Historiarekin batera, gure begirada aldatzen doa. Mundua aldatzen doa. Bai, berezia, alde batetik danok dakigun bezala 500 urte beteko dialako buelta ura eman zenetikan, eta Getari arrontzat berezia ere 100 urte beteko ditulako lehorreratzeak. Gure historia idatzi nahi degula, idazteko garaia iritsi dela, bere argi eta ilun guztiekin. Hau da, ez genion beldurrik orain dela 3-4 urte guztia tratatzeari, gabezia handi bat ikusten genuen, Elkano eta Mundubiraren historia besteek idatzi dutela, gure historiaren zati handi bat bezala, besteak izan direla protagonista, beraien begiratik idatzi dela, eta kaso honetan beraien begirera imperialista horretatik idatzi dela historia, eta guk esaten genuen, Getarian aukerak zeudela, indarrak zeudela, baldintzak ematen zirela, gure historia guk kontatzeko. Munduari itzulea eman zion Juan Sebastián Elkano kapitainaren figurak nahikoa eztabaida eragiten duaren garrantzi historikoaren bueltan, ez baian da esaterako iraganari buruz kritikoki hausnartzeko beharra eta herrien etorkizunean horrelako gertara historikoak nola proiektatzen diren ikusteko beharra. Asier López Arriako kazetari aritu da gurean gaia zentzun. Kolonialismoaren edo pentsamendu kolonialaren arabera konfiguratuko munduari ere ikuspegi dekolonialistaz begiratu zaio, betaurrekoiek ere janztea badago, eta horrek ez du esan nahi, betaurreko batzuk jantzi ala besteak historian nahieran deformatzea edo deformatuko duzula zu gustora sentitzeko mezu horrekin, bezik eta zeri errapagatu, zeri eman garrantzia, hemen eta orain. Inguruneari lotuta, uda honetan lehorteak ugariak izan dira guran eta ur eskasiak gogor kolpatu du Busturialdeko eskualdea, Bilbao Bizkaia ur patzuergoak dangaduntzi batekin hornitu behar izan du ur edangarria, Bilboko portutik Busturia eta Bermeoraino dagoeneko 7 bidai egin ditu ontziak eta 14.000 litro ur baino gehiago garraiatu ditu. Iratxarriola, EAko alkate eta Busturialdeko ur patzuergoko presidentoiak aztertu du auzia gurean. Hemen badaude beste behar batzuk, eta ez koiunturalak, zeitzezuntziak koiuntura bati erantzuten dira, agorraldiari eta emergentzia egoera bati, baina hemen neurri estrukturalak daude hartzeko, eta esandako moduan, horiek hartzera bidean, oraindik ez da pausu askorik eman, horiek dagoeneko adostuta dagoz, eta hornindura lurralde egitakoan, guztion artean adostuta dituen, eta beraz plangintza badago, horiek hartzen joateko, tuberia sarrak berriztatu, beste urartune batzuk egin, badaude plangintzan neurri ezberdinak. Izan lehorten ondorioz Euskal Herriko urtegiak egoera kritikoan aurkitzen dira eta horien artean dugu Esako urtegia bera gaur egun 20 baino ez dago beteta. Ildo horretan, Bardea larrialdi eremu izendatu du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak, Esako urtegiaren menpe baitago Udane Arbeok azalduko digu. Bero boladak eta prezipitazio urriak direla eta uda inoiz baino lehorragoa izaten ari da. Horren kasu dira hainbat urtegi, esaterako Esako urtegiaren maila oso baxua da. Egun bere edukiaren 22,6an dago, eta hori ala basamortu itxura hartzen ari da. Erromatarren garaiko bainuak eta erraiak agerian 100 hektometro kubiko baino ez ditu. Duela hilabete 198 zituen. Testu inguru honetan Ebroko Konfederazio Hidrografikoak ohartarazi du iraiak euri zaparrada oparorik ekarri ezean urtegian lehortu egingo dela, uri gabe geldituko dela. Egoera honetan aurten soroak ureztatzeko kanpaina inoiz baino lehenago amaituko da, eta aurreikuspen horrekin Bardea larrialdi eremu izendatu du Ebroko Konfederazio Hidrografikoak, Esako urtegiaren menpe baitago. Itoizko erreserba berriz bere edukieraren 153an aurkitzen da, 180 hektometro kubiko urekin, aurreko urteetan baino 105 gutxiagoko erreserbarekin. Hoi baino okerrago izan arren, Esako baino egoera hobean dago. Bestalde Ugiko, Aiotzeko eta Urdalurreko urtegien egoera normala da, edukieraren 160 beteta daude une honetan.
Gizarte arlora saltoa ekak dagoeneko ireki du ikasturte honetarako matrikulazioa bere euskaldegietan, hala Euskal Herriko 100 herri baino gehiagotan banatuta, milaka lagunek euskararekin ikasten eta hazten jarraitzeko helburua du elkarteak. Aurtengo aurreikuspenen inguruan aritu da gurean Alicia Iribarren AEKako koordinatzaile nagusia. Pandemiak pizka bat apaldu zuen igoera hori, baina pandemia eta gero eta pandemian bertan egoera zail horretan ere euskara ikasi eta hobetu nahi zuten ikasleek izan ditugu ikasleak euskaltegietan eta horrek erakutsi digu oraindik herritarren gogoa dagoela ikasteko eta horrek esaten digu ikasle gehiago hurbilduko dela euskaltegietara euskarara ikasturte berri honetan ere. Eskola sartza egin zuten pasaden astean Ipar Euskal Herriko ikasleek eta gisa berean ikasturte hasi dute Saskako ikasleek. Hain zuzen ikasturteko erronkak aipatzeko agerraldia egin dute Barteko Goizean, Seguruko Kaskarotenea ikastola berrian. Bertan adierazi dutenez, azterketak euskaraz pasatzea lortzeko lanean segituko du Saskak. Izan ere, Ipar Euskal Herriko diputatu eta senatariak irailaren 14an bilduko dira Frantziako Hezkuntza Ministroaren kabinetearekin. Eta aipatu Lerroburuetan ere Arabako Antzinako musikasteak 40. edizioa ospatzen du aste honetan eta 14 kontzertu eskainiko ditu lurraldeko hainbat lekutan, kokapenak naturan izango direlarik, iaz bezala aurten gainera mendi ibilaldi musikalak antolatu dira lehenengo aldiz. Nerea Gartia lankideak emango dizkigu jarraian xehetasunak. Irailaren 2tik 10 arte zenbait kontzertu antolatu dira Arabako hainbat lekutan. Jean Rondeau klabezinistak, Lea Desandre mezzosopranoak eta Thomas Dufron laudistak eta Les Musiciens de Saint Julien taldeak besteak beste bere obrak eskainiko dituzte egun horietan. Gainera, aurten lehen aldiz, mendi ibilaldi musikalak antolatu dituzte Erdi Aroko erromezaldien harira. Adibidez, ikusentzuleak Egeria izeneko taldearekin Pinedoko Kobazuluetatik Tobillaseko Eliza erromanikora joango dira. Mendi ibilaldi musikalak izenak adierazten duen bezala, Arabako naturan barrena egingo den ibilbidea izango da. Bertan kobazuloak eta paraje ederrak bisitatuko ditugu musika talde baten eskutik. Kasu honetan Egeria taldearekin. Egeria irudiaren haria sortzen da emakume talde hau. Egeria bidaiaria, konpositorea, talentu anitzeko emakumea izan zen. Berak musika bildu eta Jerusalemera eta leku santuetara bidaiatu zuen. Haiekin batera ibilaldia egingo da eta geldialdiak egingo dira giro paregabean entzun ahal izateko. Lurraldearen hiriburuan ere antolatu dituzte zenbait kontzertu. Provintzia plazan adibidez, Forma Antigua taldea izango da eta Mantzini konpositoren apolitarra omenduko du. Azkenik, Tarazeak antzinako musika berria taldeak Guardian eskainiko du kontzertua.
Aritz Gamboa artzainaren jatorria dugu abiapuntu, bideak dokumentalak gazta batekin Nafarroako mendietan korrika Aritz Gamboak erronka bati ekiten dio bere arbasoen, herriak lotzeko sakanako arruazu eta erronkariko izaba. Artzaintza ardatz hartuta ibilbide honetan zehar 11 ahots eta testigan zabiltzen dira, guztiak helburu berarekin landa eremuari eta kulturari balioa ematea eta landa eremu bizi aldarrikatzea, hiriaren eta landa eremuaren arteko zubiak eraikiz. Dokumental hau artzain baten hasierako ideia xume batetik sortutako proiektuaren emaitza da, egiaren arabera begira. Izan zirelako gara, artzaiak izan zirelako, naturaz, naturan eta naturarekin bizi zirelako, herriaz, herrian eta herriarekin, erronkaz erronka aurrera eginez. Ahal guztidunen mundu bat ezin dugula eraiki, pertsona individual ahal guztidunena, baizik eta herriok egiten dugula gure burua ahal guztidun. Eta ahaztu egiten zaigu, ze oso ohituta gaude nekazari abeltzainok normalean entzuten gizartearen partetik guk zer egin beharko genukeen ongi, gizartea ongi egon dadin, eta oso gutxitan ikusten dugu gizartea adi entzuten guk zer esakatzen diogun gizarteari behar dugula, hain zuzen ere gure eguneroko lanarekin beraien dituzten beharrak hornitzeko. Honen helburua hori zen, zubiak eraikitzeko tresna bat sortzea, eta tresna horretara harin mutur ezberdinetatik iristea, herri ikuspegi bat eduki dezagun, baina herri horretan dagokion balioa eman diezaiogun, kasu honetan hartzaileei eta ez bakarrik hartzaileei noski, landa eremu hori egunero zaintzen duten pertsonei. Eta horrela iritsi da albistegiaren bukaera aurretik aipatu legez, Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemos legebiltzar taldeko bozeramailea izan dugu gaur eguerdiko magazinean gonbiatu nagusi gisa eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Horren besterik ez, gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago, nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekitzeko ordua heldu da. Horretarako gaurkoan gurekin daukagu Miren Gorrotxategi Elkarrekin Podemosen bozeramailea da, Eusko Legebiltzarrean. Eguerdion, ongi etorri. Eguerdion, eskerrik asko. Kurtso politikoaren hasieran, irailaren hasieran, eta argi dagoena da.